Zer da hori, nungira? Bueno, hau eskaperrun bat izan behar da, eta hemen ez dauka zer ikusiri, baina daukat beste proiektu batzuk. Hau izan behar da estazion energetika edo, ibili behar du plaka solarrekin, sartzen dira hemen, bateriak, konbersore, eta hemendikan aterako ditugu 3000 batio, maletin baten eramateko furgonetan edo mendian lan bat egiteko, eta ez duzu behar generadore izango balitz bezala, baina fuente energia independiente edo. Eskaperrunekin ez dauka zer ikusiri, baina proiektuak hasten ditut eta denboraren zain, gero harrapatuko du beste momentu batean eta bukatu. Eta hemen prestatu behar ditut bizpahiru probak, lortzeko kombinazio bat, eta kombinazio honen esker irikitzen duzu kandatu hau, eta hozgailuaren barnetik sartzen zara beste gela batera. Martxan jartzen ditudan proiektu guztietan saiatzen naiz aldituan gauz guztiak berziklatzen. Eta hemen duzue bukatuta dudan eskaperrun bat, El Misterio de los Ultramarinos deitzen da. Orain lintzako aterpean nago, ea prestatzen dudan furgoneta frigorifiko zahar bat. Orduan hemen daukat lavabajilla zahar bat, hemendikan ari naiz kableak eta beste baliogarri batzuk ateratzen, eta hemen nago moldatzen. Orduan oraingoz, egingo dut aproba txiki bat. Gutxienez funtzionatzen du. Orain erronka da gaza, pastea eta hoztea. Hau da hozgailua, ja martxan jartzeko prest dago, eta bakarrik falta da altzairua jartzea neurrietan. Hemen gorde behar diren gauzen tamainaren arabera edo. Orduan martxan jarriko dut eta egingo dugu lehenengo aproba. Eta orain sartuko diot gaza, eta orain daukagu 6 gradu, nahiko hotza egiten du hemen. Nabaritzen da nola aldatu du soinua, sartu da gaza, eta ventiladoreak martxan jarri egin dira, orduan ja hasiko da hozten. Itxiko dugu atea, eta hartuko diogu neurria, denbora, zenbat denboretan hozten da gradu bat ailegatze arte. Ez genuen entzun naturaren deia. Baliobideak agortu egin ditugu. Ez da ezer gelditzen. Zer egingo dugu orain? Guk oraindikan generazio puente edo zubia gara. Ikusi dugu nola bizi zen argirik gabe, baina gure semeak ez dute hori ezagutu. Teknologia bukatzen balin bada, jendeak jakingo zuen bizitzen. Etortzen diren generazioak badakite bizitzen teknologiari gabe. Ezin dugu erabili gauzak eta erabili eta bota. Ilargira joan zirenean, nabe horren teknologia zen kalkuladora batena. Eta orain botatzen ditugu mugikorrak bakarrik zahartuta daudelako. Eta daukate, 100 aldiz teknologia gehiago ilargira joateko erabili zutena. Baina orduan zergatik ez ditugu adibidez berrizkuratzen beste gauz batzuk egiteko. Berrizkuratu eta beste edozein gauzeretarako ziur aski balioko duela. Eta hori pentsatu behar dugu eta martxan jarri.